Mondragonek Arrobia programa martxan jarri dau, lau titulazioetan proba pilotu moduen ikasleeri eskaintzeko gradu mailako proiektuak eta dual proiektuak. 24 kooperatibak parte hartu daue, 2026-2027 ikasturteko ekimen honetan, eta guztire 80 proiektutik gora eskainiko diez. Arrobia programak 3 ezaugarri berezi deukoz. Lehenengo izango litzateke benetan ikasleen nahietara eta profiletara definitutako proiektuek eskaini duguzela, eta gainera aurten modu erakargarri batetan eurengana gerturatzen ahalegin jugaria. Bigarren ardatza izango litzateke ikasle horreik kooperatibetan ondo txertatzeko eta euren ibilbide profesionala gure kooperatibetan ondo garatzeko mentoreak formatuko duguzela, tresnak eduki daitezan, eta hirugarren ardatza da, ez dizela bakarrik kooperatiba konkretu baten txertatuko, ezik eta Mondragonera sartzeko atia izango dela, ez? Eta horregaitik, 100 ikasletik gorak datorren ikasturtien zier, 5 saio desberdinetan batuko duguzela Mondragon zer dan, nola lan egiten dugun erakutsi, eta gure etxien euren ibilbide profesionala garatzeko gaitasunek eskaintzeko. Gaurko egunien Arrobia programan egon gare, enita beste bi ikasle bai asemblingazionok hemen komodin lanak itzen, ikaslien zalantzak eta erantzuteko. Eta ondo fan da. Komodin lana ondo indo, erantzun biharreko erantzunak ondo erantzun dugu, así que gustora. Eta aparte, dualai dagokizionez, aukera hona dala uste dut, ez? Duala bera, ikasle baten dago, lan munduen bertan ja ikasle dagoela lan mundua ikusteko zer dan, enpresa batez lan funtzionatzen dagoen, eta nahiz eta, igual exigentia izen, gauzak ondo enean ikustu da aurrera eruela ikela. Ezagutu ditugu kuriosidadeak edo datuak beste modu batean, izan ere, ohituta gaude agian txarlak entzutera egunero, baina gaurko trivia lau uste dut oso interesgarria eta divertigarria izan dela. Arrobi programari esker, ikasle bakoitzak edukiko dau bere titulazioari eta bere mailari egokitutako proiektuen eskaintza bat, kooperatibetatik iritsi zaizkigun 60-80 proiektuen artean. Honek aukera emango dio ikasleari hautatzeko katalogo horretatik zeinan bere nahietara, bere inguru girora edo gehien egokitzen diren 4 proiektu, eta horietan aukera edukiko dau elkarrizketa bat edukitzeko, benetako lan elkarrizketa prozeso bat bizi, hautaketa prozeso bat bizi, eta hortik hautatua danean, aukera izango du inoiz baino lehen aurreratutako epe baten, jakiteko hurrengo urteko ikasturtean non egingo duen bere dual ekintza, bai alternantzia modeloan edo bai gradu bukaerako laneko aktibitate moduan.